Bueno, ba, lehenik eta behin eskerrik asko ba, gaurko prentsa aurreko honetara etortzeagatik. Eskerrik asko EH Bilduko senatari taldeari ere ba, hile bate batzuk eramaki ditugulako ba, ondartzako kiroleremuen inguruan izketaldi batzuk egiten, lanketa bat beharrezkoa dugula ikusita. Eta lehenik eta behin Idurre Bidegureneri neri, eman nahiko nioke hitza ba, berak azaltzeko ba, pixka bat nondik norakoak ere. No, ba, gaur etorri gara ona Hondarribira, Hondarribiko udal gobernuarekin hitz egitera Madrilen EH Bilduk daukan ordezkaritza bat, eta bertatik bertara ezagutzeko bueno, ba, hemen dauen arazo bat, kostaldeko arazo bat da, ministeritzaren menpekoa den eremu honetan dauen arazo bat da, arazo historikoa jadanik, askotan entzun duguna, baina bueno, ba, nik uste dut emankorra dela gure topaketa hau gaurkoa, eta asmoa da bueno, ba, azken ordukoa jakitea, eta apur bat diseinatzea hemendik aurrera ba, zeintzuk diren bideak jorratuko ditugunak Madrilen. Dakigu, bueno, ba, hori 50-60 hamarkadan egindako obra batzun ondorioz inguru hau asko aldatu dela, Bidasoa ibaiaren bokaleak analizatzeko asmoz egin ziren obra horiek, obra horien ondorioz argi dau itsasoari tokia jan zitzaiola, baina era berean kostaldearen morfologia erabat aldatuta dago eta hemen ikustea besterik ez dau. Horren ondorioz instalazio ezberdinak eraiki dira, instalazio hauek herriarentzako zerbitzura dauden instalazioak dira, eta bueno, ba, instalazio honen kudeaketa udalak berak egiten du. Alegia gaur egun argi daukagu ekidin ezin dan itsas lehorreko jabari publikoaren desnaturalizazio bat dauela, eta ulertzen dugu beraz ez duela inongo zentzurik esparru hauek itsas lehorreko jabari publiko izaera izaten jarraitzea, eta beraz ez duela inongo zentzurik Teresa Riberaren ministerintzaren menpeko eremuak izaten jarraitzea. Herritarrentzako zerbitzu ezberdinak daude gune honetan, eta honen inguruko udal ekipamentu honen inguruko kudeaketa egiteko orain arte hiru emakidaren bitartez kudeatu izan da. Emakida bi, horietariko hirutik bi, momentu honetan iraungita daude, eta bat gelditzen dana 2025ean iraungiko da. Beraz, gune hauek momentu honetan era administratibo baten, ikuspuntu administratibo batetik ez daude era egoki baten, eta edozein gauza planteatzerakoan udalak, bueno, ba, arazoak eragozpenak izaten ditu batez ere ministeritzaren eskutik. Gauzak horrela, 2023an, Hondarribiko udalak aho batez onartu zuen eskari argi bat. Eskaria zan, transizio ekologikoaren eta erronka demografikoaren ministeritzari zuzenduta, eta eskatzen zan, kostaldei buruzko legeak agintzen duen moduan, itsas lehorreko jabari publikoa babesteko edo erabiltzeko ez dela beharrezkoa eremu hauek adieraztea, eta horrela adierazi da argi eta garbi, eta beraz, hau da, kostaseko legeak agintzen dagoen, eta horrela adierazi behar izan da, eta era berean eskatzen da, Hondarribiko udalak eskatzen dio ministeritzari, jabari publiko horiek jaregitea edo desafektatzea, eta Hondarribiko udalari lagatzea era doainiko era batean. Urte bete baino gehiago pasatu da eskari hau transizio ekologikoko ministeritzari bideratu zitzaiona, eta ordurik ona ez dau inongo erantzunik. Gauza ezberdinak entzun ditugu komunikabideetan, baina egia da era formal baten udalak eskatu dauela, bai ministeritzak hemen daukan delegazioari, eta baita guk ere bueno, saiakera ezberdinak egin duguz jakiteko espediente konkretu hori zein egoeratan dauen, eta ez dago honen barririk. Beraz, egoera honen aurrean, lehenbailen eskatzen duguna da, hombre, ba, ministeritzaren eta Hondarribiko udalaren arteko bilera urgente bat behar dela. Lehenbailen eskatzen dugu bilera hori, udala herritarren gandik hurbilen dauen erakunde bat izanik, behar beharrezkoa dauelako jakitea, zein momentutan dauen espediente hori, zein egoeratan dauen, zeintzuk diran arazoak, zeintzuk diran epeak
lagapen definitibo hau gertatzeko eta bueno, ba herriari lasaitasun bat emateko hemen daukasan zerbitzu publiko guztiak garrantzitsua dielako, herri honen etorkizunarentzako be gune hau garrantzitsua delako eta beraz ba eskatzen dugu bilera hori izatea erakunde ezberdin bi hauen artean eta bueno, argi daukagula gune hau barriro be esaten dut ez dala ministeritzaren menpeko izan beharreko gune bat eta udalak kudeatu alduela behar bezala gune hau. Eta azkenik ba gogoratu hondarritar guztiei eta bai bueno ba kostaldearekin sarritan arazoak dituzten herri guztiei ba bueno Euskal Herria Bilduren asmoa Madrilen beste gauza batzuen artean haue badala, ez? Herritarrak entzutea, udalak ministeritzarekin daukien gorabera hauek ulertzea bertati bertara eta aldugun neurrian ba gure ordezkaritza lana egitea eta bideratzea eta alik eta ba erantzun egokiena eta eraginkorrena izatea ba herriarentzako hain garrantzitsua diren leku eremu hauek beste barik. Eskerrik asko Idurre eta bueno Idurrek aipatu duen bezala udalaren aldetik ba urteak daramatzagu ba eremu honen inguruan arazoak zenbait arazo ditugula, ez? Ba ditugun lagapenetatik hiru lagapen horietatik eremu bakarrean hiru lagapenetik bi iraungita egoteak suposatzen digu ba ezin ditugula inbertsioak egin, ezin ditugula eguneratu ditugun instalakuntza ba oso zarrak edo zarrak diren instalakuntza hauek eta instalakuntza hauek Idurrek ondo esan duen bezala ere badira zerbitzu ezinbestekoak herri batentzat, ez? Hemen kirol jarduerak egiten dira, baina badaukagu baita ere ur eta hondakinen horniduraren inguruko instalakuntza garrantzitsu bat ere hemen bertan eta ba horiek kudeatzea eta horiek balioan jartzea ezinbesteko gaia da. Udalean akordio bat egon zen 2023an, baina akordio horren fruiturik ez dugu ikusten eta hilabeteak pasatzen diren ala guretzat urgentea bilakatzen ari den zerbait bada, ez? Hirugarren lagapena ere 2025eko otsailean iraungiko delako eta jakin badakigulako horrelako prozedurak eta horrelako tramiteak epe nahiko luzekoak izaten direla. Baina sikiera jakin beharrean gaude epe horiek noiz gauzatu ahal izango diren, tramitazio horiek nola burutzen ari diren eta udaletik eskaera ofizialak eta elkarrizketako eskaerak eginda ere ez ditugu erantzunik jasotzen, nolabait azalduko dizkigutenak ba tramitazio hauen nondik norakoak eta zein epeetan bereziki gauzatu ahal izango diren. Hori horrela, udaletik ere Madrilen ordezkaritza duten taldeekin, kasu honetan EH Bildurekin elkarlan bat egitea lortu genuen hilabete batzuk badire jada, azaltzeko bereziki zein den testu ingurua, zeren askotan erakunde ezberdinetan gaudenok mapetan edo paperetan ikusten ditugun dokumentu horiek errealitatean ikusi beharra dago eta horregatik ba eskerroneko naiz alkate bezala ba bertara etorri izana ulertzeko zein den eremu honen testu ingurua, horrela ere defendatu ahalko delako askoz ere hobeto ba estatuko instituzio haietan guk bizi dugun errealitate hau, ezta? Eta ezinbestekoa daukagu elkarlankidetza hori, izan ere ba zuzeneko elkarlotura hori oso zaila eta oso nekeza egiten zaigulako ba udal ikuspegitik. Bestalde baita ere aipatu beharra daukat jakingo hondarribitarre jakingo duten bezala hirigintza plana izapidetzeko prozeduran gaudela eta nola ez ba 80.000 metro karratuko espazio honek berebiziko garrantzia duela hirigintza plangintza horretan ere. Zerbitzu publikoak direlako, baina espazio oso handi bat eskatzen dutelako eta jakin badakigu Hondarribian lur espazio naturalak ez direnak ez ditugula sobera edo ez ditugula esango nuke. Orduan, izapidetze horrek ere berebiziko garrantzia du hirigintza planean ere aurrera modu egokian egin ahal izateko eta horregatik gu ba buru belarri jarduten ari gara. Jarduten jarraituko dugu eta ba lankidetza bat ere eskatu beharra daukagu ba estatuko erakunde horiek izapidetu behar dutenak tramite hau garaiz izapidetzeko modu duinean eta modu egokian izapidetzeko, izan ere gure bizikoa baita hau ongi garatzea.
aipatu behar dut azkenik ere, ba, azken egunean edo jakin prentsa bitartez azken boladan jakin ditugula honen inguruko zenbait mugimendu politiko, izan ere ba, Pedro Sánchez presidente izendatu zutenean prentsa bitartez jakin genuen EAJ eta Alderdi Sozialistaren arteko gobernantza akordio horretan edo jaso zela honen inguruko puntu bat, eta atzoko egunez ere jakin dugu EAJak nolabaiteko galdera xorta edo egin duela ministeritzan gai honen inguruko tramitazioa argitzeko. Ez dugu uste kasualitatez gaur hemen prentxaurrekoa deituta zegoenean atzoko egunez horrelako mugimendu bat gertatzea. Izan ere, iruditzen zaigu EAJak eta Alderdi Sozialistak oso ongi jakin behar dutela adostu dituzten, gobernadorako adostu dituzten puntu horien tramitazioak nola jardun behar duen, eta ez dugu uste galdera bat erregistratzeak nola baiteko kasualitatea denik, ez? Iruditzen zaigu jarraipen hori egin behar dutela, baina dudari gabe Hondarribiko udala erakunde gisa ere aintzat hartua izan behar dela bai kongresuan, bai senatuan, bai Eusko Jaurlaritzan, Foru Aldundian ere, eta gu elkarlankidetza horretarako prest gaude. Eskaera oso garbia daukagu, beharra delako, ez bestelako kapritxo bat delako. Beharra daukagu herrian eremu guzti hauek egonkortzeko eta eguneratzeko, izan ere ez baldin badaukagu aukera infraestruktura hauetan, argiterian, futbol zelaiko belarretan, hornidura sisteman, ez baldin badaukagu aukerarik berrikuntza estrukturalak egiteko, ezingo diogu eman Hondarribiko herritarrei beraiek behar duten, edo guk, hobeto esanda, behar ditugun zerbitzu ezinbesteko eta elemental horiek egitea. Horregatik, ba, lankidetza hau eskertuz eta aurrera begirakoan ere Hondarribiko herritarrentzako aterabideak bilatzeko ate guztiak joko ditugu, eta espero dugu epe arrazoizko epe batean egoera honen konponbide bat topatzea, eta lehenbailehen bada asko zobe izango da, izan ere herriak merezi duelako, Hondarribiak merezi duelako. Mila esker guztiei. Eskerrik asko.